Enpresa txiki bat gara, eta horretzeko zazko milioiak batean da bestean kampainak egiteko. Eta uste du gainera hona dela, erretarren gandik gertu dago erakunde eta elkarte deskutik iriste ez. Unkari txiki bat gara. Eta pentsatu genuen egoki izan zitekela, gainera kampaina egitea gurea bezala bat txikia diren dendekin ez. Ezkeneko eta guetan ikaragarri dira zabaltzen merkatalgune handiak denda txikiari bereziki kalte egiten dutenak, eta pesatu genuen, bilatu genezakela formula bat, gurea bezalako egunkari txiki bat, gurea bezalako hizkuntza txiki bat, ba, elkarran bat sortzea, bai erakunde publikokin, eta baita ere merkaterik ez. Jartzu gudaren kaso gainean babeslea da, eta babestu du kampaina diruz, eta itxurri elkarteak landu digu, ba, herritarren gana, eta kaso honetan herritarren gana, den bidetik iristea ez.